Basauri, Sustarretatik oinez, San Miguel, Finaga, Castillo. Basauriko San Migueleko nekazarien plazan hasiko da gure ibilbidea. Arrigorriagako bidetik abiatu, eta Atxikorre eta Luzarra auzoetatik igaroko gara, Finagara heldu arte. Handikora, aukera bi izango ditugu. Bata, Brisketatik aurrera, Malmasin mendiaren paretik, Basaurik eta Arrigorriagak bat egiten daben ingurutik joan da. Eta bestea, Basauriko lurretatik urten bari. Bide biek bat eginda ostean, Kastilloren magalera helduko gara. Hortxe amaituko da gure ibiltaldia. Basauriko San Miguelen gagoz. Garai baten, herriaren bihotza izan zan lekuan. Izan be, 1914 arte, udaletxea bertan egoan. Eta gaur egun, herri osoa izentetako erabiltzen dugun toponimoak, Eleizaren ondoan egoan auzotxu baten dau jatorria. Antxe egoan, Basauri baserria. Gaur egun ostera, Basauri esaten jakon inguruari, lehenago jenteak bidebieta esaten eutzan. Badakizu ezer gaiti? Bilbotik urteina zetin jo. Gateko esan egon bidea baina. Bilbora, onaino, Miraforezetik, kotxeak eta danak daikozen aukean egoten zirana, bat Burgosera eta bestea Donosti. Da, erdibitutzen zirenan. Eta estazioa dago moduen antxe kilometro horregatik estazioateko izena Dos Caminos, amekoa. Asko aldatuta dako San Miguel. Hainbeste denpora ez dala, Soloz eta Lantzarrez inguraturik egoan baserri paraje hau. Baserritarrak fabriketan beharrean hasitaba egozan be, Soloko lanakaz jarraitzen eben. 20. mendearen lehenengo laurenean, lantegietara kanpotik etorritako beharginentzako etxeak egiten hasi ziren. Ordukoak dira Elejaldeko etxeak. Egon ziren beste etxe batzuk, da biztalega izaten txakon horregi. Da, Elizalde kasas bat azari. Horrek egin dauz, 6 groko bat. 5-6 groko bat. Egin bat dira horrek. Beste dena baserri hemen. Garaiaretan Bilbora joian bide nagusia izan ezik, beste guztiak asfalto barik egozan, eta hori konpontzeko eskarabila erabilten hasi ziren. Ez jakin, zer dan eskarabilea? Ikitzagaz, itzizan burrine labregun. Eta ak izne eskoria esitezan, ak iziten duena. Eta hori joatezan, zarratu da barrio bat, onja ez dago. Haran fino eskobreria. Eta han gentiak, joatezien, atxurtxu betegaz, eskarabila, barriro pasetako txapatik. Nekazarien plaza honen inguruan dago San Migueleko gune historikoa. Eleizea, oraingo kulturretxea, taberna nagusia. San Miguel Eleizea 1510 egin zan. Basauri, Arrigorriagatik banandu zanean, San Fausto eta San Pedro eraiki arte, berau izan zan herriko parrokia eta ona etorri beharreben eleizkizunetara auzo guztietatik. Lekukoen esanetan, lehen, orain tabernea dagoen lekutik sartzen zan, eta torre azpiko atea jaiegunetan eta egun handietako prozesinoetan baino etzan zabaltzen. Eleizea eta udaletxea, 20. mendearen hasieran taberna nagusian egoana, arrizko bide batez loturik egozan. Hortu santua egoan, Eleizaren ondoan. Taberna nagusia denboran zehar hainbat zereginetarako erabili izan da. Udaletxea izan zan, espetxeta guzti. Geroago, eskolea, tabernea eta baita posadea be. Jentea etorten zan, eskenakon modun, kotxerik ez zebez, higiekaz edo zaldiekaz, gurdie, bajatuteko ketza edo eurosio ketza edo, da airen horien horra heldu gauerantza,
da hor lo. Da gero egurungo egunean Bilbora batuteko goz. Taberna nagusiaren aurrean egoan fielatoa be, gerra ostetxurarte. Hau da, herrira generoa sartzearen zergak kobretako lekua. San Miguel atzean itxi eta Arrigorriakarantz edo bertako enerara esan da Arbuiarantz jo eta Iturrigorri ondotik Atxukarro industrialderako bidean gorantz egingo dugu. Atxikorrera joateko eskoatara egin behar dugu. Hemen 5-6 etxe dagoz. Jaubearen abizenez izendatzen direnak. Artetxe, Garabieta, Solaguren. Guk, lehengo bideari jarraituko deutzagu Luzarrarantz. Hemen, etxe bidagoz, Luzarra goikoa eta Luzarra bekoa. Baina gaur egun inork ez ditu izenok erabilten. Uribarri eta Olabarri eta tira ezagunagoak. Kaleko zaratatik apur bat aldentzea nahikoa da, landak eta ganadua topetako. Hemendik gora eginda, fina gara ailegauko gara. Inguru ederrean dago auzo hau. Zentrala egin ebenetik asko aldatuta badagope. Bertan, 9 etxe bizitza dagoz, betikoak. Beste garai baten, baserria eta ganadua ziran danen bizibide. Eta gaur egunpe, badira Olangoren batzuk. Ibarretxetarrak dira horren adibide. Bai, eta bai, deus, kortan. Da, ordu bete ez da bien, danak batutuko esnea bauteko. Da, bierreken barik, Makina egiten dago, ezta? Dana, da ondo eta garbi. Auzo honetan dago San Martin ermitea. Iparretik babestuta eta eguzkiak azken ordurarte joten dauan parajean. Herritarrek, gerra ostetik abandonauta, erdi jauzita ezagutu dabe. 1984an udalak barrizteu ebanean ostera, hainbat aztarna aurkitu bezan historiako garai desbardinetakoak. Euren artean, Kristo osteko 6. mendeko tresna batzuk. Espatea, edalontzia, aizkorea, lantzasatiak, erastuna, Akitaniako frankoen garaikoak dira. Orain, bertan aurkitutako hilerrien 4 kopia ipini dabe ermitaren iparraldean. Jaiegun 2 ospatzen dira hemen. Lehenengoa, Udabarrian. Bendezioa, persona modulez itentzen orduan hartuari, garieri edo gauzu guztieri, bendezioa, eta botatzen ura gutxuet. Bakizutzetako bebai, nire abuela pesaten hauen. Bendezio gotaten hauen seguru, burja. Ez etorteko egonak gara. Gaur egun be egiten da bedinkazinoa. Ostean, dantzariak, amaiketakoa, lagunarteko baskaria. Bigarren jaieguna, ermitea barrizta usanetik azaroan egiten da. San Martin egunaren urrengo domekan. Prozesinoa egiten da santuagaz. Luzaro kamaran gordeta egon zan etxetik eta ermitara txistularien laguntzaz. Gero, aurreskua, mesea, amaiketakoa eta San Martin kofradiako kideen baskaria. Hemendik aurrera egiteko, aukera 2 ditugu. Zentralaren ondotik Tontorrerantz, Brisketarantz jo, edo eskoatara dagoen bidezidorretik aurrera eginda. Gorantz egingo dugu lehenengo. Brisketa, lurrez Arrigorriaga da, baina eleizaz San Miguel. Eta bertakoek San Miguelerako joera handiagoa izan dabe. Orain, ibilaldi benetan polita dugu aurretik. Edo zeinek erraz egiteko modukoa. Inork, Balmasinera igongura izan ezkero, ezkerrerantza dagoen bidetxutik jo beharko dau. Han, 2. Burdinaroko Kastroaren aztarnak ikusi leikez. Guk kostera, garbilekuaren paretik aurrera egingo dugu. Aretxartetik joango gara lehenengo. Ardiak lagundu guzala. Tarteka,
Basauriko bista paregabea agertuko jaku eskoialdean. Bidezidorrari jarraituta, eukaliptoak amaitzen diran lekuan egingo dugu bat bigarren bideagaz. Esan dugun moduan, hau zentralaren ondotxutik abiatzen da, eta Basauriko lurretatik urten barik joango gara. Momentu baten, Uga Hotsako errekatsua zeharkatuko dugu. Bide biak bardintzuak dira, bai paisaiaren eta bai landaretzaren aldetik. Hemendik aurrera, bide estu batetik jarraituko dugu. Pinuak, otea eta iratza izango dira nagusi. Momentu baten basotik urten eta bidea zabaldu egingo da. Oiarganerantz joko dugu. Apurka-apurka gure ibilbidearen amaierako txampan sartu gara. Bilboko ikuspegia agertuko jaku sakonean, eta aurrez aurre, Kastillo. Edo lehen esaten jakon moduan, Kukurrustu. Honen magalean amaitzen da gure osteratxoa. Behin hemen aukera bidituzue. Eskoatara egin ezkero, Basozela irantzabiatu. Ezkerrera jota barriz, Montefuerteko parkera. Zein baino zein politagoak. Zeuen eskuetan dago erabakia. Ondo ibili.